Itxi behar duzu? Eh? Itxi behar duzu? Ez, hona gatoz beraiek ordenagailua hartzeko. Egun on. Bueno, gu Kanpandegi guraso elkartetik gatoz, Orixe ikastolako gurasoak gera, eta hau Donostiko parte zaharrean kokatzen den ikastola da, ikastetxea. Eta bertan 350 ikasle daude oinarrizko hezkuntzan, da 40 hezitzaile inguru. Sí, bueno, que venimos de la ikastola Orixe de la parte vieja de Donosti. Bueno, somos Kanpandegi guraso elkartea. Y Orixe ikastola es, pues, una ikastola bastante pequeña, pues, bueno, lo que veis ahí, pues 350 alumnos más o menos y unos 40 educadores. Eta bueno, aurkeztuko dizuegun proiektua, bere izena da Denok goaz itsasontzi berean, eta hau izan zan duela urte pare bat, guraso elkartean geroz eta guraso gehiago ari ginen, aktiboki parte hartzen, eta ikusi zan aukera, gogoa genuen nolabait, ikastolako proiektuan elkarlanean aritzeko. Hau, hezkuntza komunitate osoa, proiektu berdin batean edo, gure harremanak gehiago sendotzeko. Eta hor aukera ikusi genuen bazegon, behar bat, zala irudi aldaketa edo logotipo berri baten beharra, eta pentsatu zan aukera ona zala aldaketa hori egiteko eta horren bidez prozesu bat irekitzeko, elkarlan prozesu bat irekitzeko, urte osoan zehar, egingo zen prozesua. Bai. Bueno, que hace 2 años, más o menos se vio, la asociación de padres se vio, que la gente veía la necesidad o tenía ganas, pues, de aumentar la implicación, ¿no?, con la ikastola y demás. Entonces, se planteó, ante una carencia que tenía la ikastola, que era, bueno, carencia o una necesidad de cambio de logotipo, pues utilizar el cambio de logotipo con dos objetivos. Por una parte, cambiar lo que es la imagen de la comunicación y la imagen, marca de la ikastola, y por otra parte, pues implicar a todas las partes de la ikastola, ¿no? Asociación de padres, profesores, la dirección, alumnos, todos. Bai, eta bueno, horrela, orain ikusiko duzuen bezala, guztiok lan egin genuen, elkarlan bat sortu zan, eta bizikidetza ere landu zan, bai berdinen artean, eta baita ere, talde desberdinen artean. Eta, keinu xume batekin, ez, nolabait, edonork egin dezaken zerbaitekin, itsasontzi hau eginda, bidaiari ekin genion. Bai. Sí, no, lo único que en castellano no he dicho que el proyecto le llamamos, Denok goaz itsasontzi berean, que significa todos vamos en el mismo barco, ¿no? Implicar a todas las partes de la ikastola. Orduan hori, lehen esan bezala, bazegon logo bat, duela Bai, bai. Bai, duela 18 urte egin zen, irudi hau. Eta berez zan txapa batzuk egiteko, ikastolaren 25. urteurrenean. Gurasoek egin zuten irudia, eta logotiporik ez zuenez, eskolak hartu zuen eta hasi zan, bere leku, orrietan eta eskutitzetan eta txertatzen. Baina zuzendaritzak duela urte batzuk ja arazo bat ikusten zuen, ez? Inprimetzean, txikitzean, eta garaietara ez zan egokitzen. Eta, aldaketa proposatzen, bai gurasoek eta bai irakasleek esan zuten, aldaketa kostatzen zaizkigu ia beti denoi, ez? Orduan, aldatu bai, baino pixkat, aldatu baina, gutxienez esanahiak mantendu. Eta zer da horixe, edo zer dago hor? Pues, Donosti, hobeto parte zaharra, itsasoa egotea, horixe idazleari erreferentzia, liburuaren bidez edo, eta haurrek eginda edo infantziaren presentzia egotea. Sí, este es el logo anterior, que realmente no se hizo como logo, lo hicieron los padres para celebrar el 25 aniversario de la ikastola, para hacer unas chapas. Entonces, pero bueno, luego la ikastola, pues para algunas actividades lo utilizó como logo. Y se veía que no era nada funcional, porque ni en las fotocopias no se veía lo que ponía, ni nada. Y entonces, cuando se planteó el cambio, lo que sí se pidió desde las diferentes partes era mantener los significados que tenía este logo. Entonces, se preguntó a cada uno, a ver qué le decía o qué veía y tal. Y entonces, por una parte, daba Donosti, pero más concretamente la parte, bueno, parte vieja y demás. Entonces luego a continuación, bueno, este fue el logo que se propuso y bueno, el que al final se decidió. Y a continuación se va a ver cómo se mantuvieron todos esos valores o esencias, ¿no?, que se habían planteado. Parte zaharra edo kaiarekin harreman hori, ur-gul eta itsasoa bai kolore bidez eta bai irudi bidez, horixe idazleari edo testu liburuei erreferentzia, baina irudimenaren bidez orria hartu eta eraldatuta, Donostirekin harremana, txuri-urdina, eta oso sinplea, edonork egin dezakena. Bai marraztu eta baita ere bere alde daukana egin daiteken zerbait dala, elementu bat. Ez zan ikastola irudi batekin harremantzea baizik eta kontzeptu edo balio batzukin. Balio asko lotu ditzakegu elementu txiki honei, ez? Gero beste iruditan ikusiko dugun bezala. Eta, bueno, gero baita ere, bizikidetzarekin lotuta edo taldeari pertenentzia, aniztasuna, ez? Nolabait, itsasontzia da ikastolaren metafora bat, ez? Urrutira joan nahi du edo bidai bat konpartitzen dugun talde bat gera, eta, bueno, hor pixka bat azalpena, ez? Eta hor dijoa itsasontzia, letren itsaso baten gainetik. Esan bezala garrantzitsua, azkenean logotipoa, behar zuen. Egia da askotan ez diogula garrantzia ematen irudiari, ez? Edo askotan, eta ikastoletan hori ere gertatu dan zerbait dala, baina pixkanaka ere, bueno, konturatzen gea, horrek ere esanahia ditula, ez? Edo, bueno, eta jendea ere ikusten dula bere islada, ez? Horretan. Egiten dan lanaren islada hor dago. Eta garrantzitsua zan nola zabaldu hau edo nola gureganatu. Eta hortarako, irakasleekin, pedagogi taldeak eta irakasleek, landu zituzten jarduera desberdinak, gelaz gela ikasleekin lantzeko. Eta horrela, balore desberdinak hor lantzeko. Sí, bueno, lo que se hizo fue, a partir de esos valores que se querían trabajar, se juntó con los profesores y se analizó ¿cómo es? El proyecto de cada, no, proyecto no. El programa, El programa de cada, pues de cada curso y demás, y entonces lo que se desde la Asociación de Padres se plantearon una serie de actividades para realizar en cada uno de los cursos que se van a ver a continuación. Hau da, 2 urteko gelan landu zana, modu hortan, taldean egon behar diren arauak edo, eta horrela landu zuten. Sí, luego en la clase de 3 años, por una parte la responsabilidad, pues en las clases reciben, o sea, cada día nombran a un responsable, la similitud con el timonel del barco, ¿no? Que, llevando el símbolo del barco a la clase, al aula. Edo, norbere buruaren ezagutza eta norbera taldean kokatzea. Luego, visita al Museo Naval, al puerto de Donosti, relacionarlo, con la tradición pesquera de Donosti. Bai, jarduera hauetako batzuk dagoeneko egiten ziren eta beste batzuk, berriak planteatu ziren, baina urte hauetan ja, giro bat edo beste horren bidez, nahi diren balioak eta lantzen dira, ez, itsasontzia aitzaki bezala. Adibidez, piratak eta piraten inguruan, taldean ere nola harremandu. Sí, pues viajes, islas de piratas, cuentos, aventuras. Lo que comentaba era que hay muchas actividades de estas que ya se venían realizando, lo que pasa que se las relacionaron con el nuevo logo de la ikastola y otras, nuevas que se propusieron para realizar. Ugartera irteera, itsasontzian edo altxorraren bilaketa. Relacionado con Agenda 21, ¿no?, del Ayuntamiento de Donosti, fueron a la playa a limpiar la playa, pues relacionado con, pues eso, con la soste-, bueno, con la medio ambiente. Cuidar el medio ambiente y Bai, edo, antzerkiak eta, sormen lanak, bai itsasoa eta bertako biztanleen inguruan hausnarketa. Pues eso, talleres de cuentos, pues donde, pues también se incluyeron cuentos, pues igual más a la hora de elegir los cuentos, pues igual más relacionados, pues con el mar o los barcos. O Eta, bueno, gero baita ere zenbait jarduera, Arlo desberdinekin lotuta, ez? Ba, bai gorputz hezkuntzarekin edo bestela, ba, ez dakit, flotagarritasuna ulertzeko, bueno, ba, aztertzea ze arlokin zeukan harremana itsasontziak eta nola erabili. Bai, kirolarek, oi, perdón, en relación con el deporte, pues por ejemplo con el remo, no? Eta gero baita ere tailerrak egin ziran, gurasoek parte hartu zuten, ikasgeletan tailerrak eginez, goi zikloan, eta pixka bat ere, logo bat zer den, eta irudiak zer diren, eta nola esanahiak sor daitezken, eta hori ikasleekin batera landu zen. Sí, que se hicieron talleres en la que intervinieron padres y madres que fueron a las aulas, donde pues, se analizaron pues, lo que es un logo, los significados que puede tener, qué significa, y bueno, pues se trabajó con los alumnos. Eta, bueno, gero hori esan duguna, ez, ba, egin daitekeen zerbait da, orduan ikasleek ere, ez, ba, bueno, pues, berea egin zuten eta horrekin lan desberdinak landu zituzten. Eso, y que también pues, un punto de partida pues, para desarrollar pues, la creatividad o la imaginación o poder hacer un montón de cosas. Ipuiak ere asmatu zituzten, pues, itsas mapetatik abiatuz eta sormen ariketa desberdinak hor. Conciencia, bueno, eso, pues trabajo sobre el mar, sobre el cuidado del mar. Eta baita ere, ba, ikasgeletan apaingarri bezala, eta bueno, egia da ikasleek oso pozik, osea, berehala bere egin zutela eta parte hartu zutela prozesu hontan, bueno, aktiboki eta modu bat izan zela gurasoek geletan sartzeko eta baita ere hezkuntza ikasgeletatik, ateratzeko. Vale, y lo que hemos comentado antes, que el cambio de logo, que se hizo con dos objetivos, uno era la comunicación o cambiar la imagen de la ikastola. Entonces, bueno, a continuación se van a ver diferentes aplicaciones pues, donde se ha insertado el logo, ¿no? Bueno, ba, hau izango lirateke irudiaren bertsioak, eta dago, ba, barne eta kanpo komunikaziorako paper aplikazioak, txartela eta paper orriak, eta gero, ba, azalak, ba, boletinerako edo, proiektu globaleko memoriarako, pixka bat, bueno, ba, irudi sorta bat, sortu da, eta jarraitzen dugu, ez, pixka bat eskola egokitzen hortara. Bloga, eta, baita ere urte hortan, bueno, pues, ikastolak ez zeukan web orririk eta IKT-ko arduradunak lanean jardun zuten guraso elkartearekin batera, web orria martxan jartzeko. Eta hor ere, ba, bueno, gaur egun asko erabiltzen dan bitarteko bat da, eta prozesu osoa isladatu zuten bai blogak eta web orriak. Bai. Bale, eta, bueno, ba, gero prozesua urte osokoa izan zan, eta aurkezpen momentu bezala edo kurso bukaerako jaialdia erabili zan, eta bueno, hor ja, nolabait publiko egin zan edo egindako lan hori. Bai, sí que el proceso fue durante todo el curso, bueno, de hecho todavía seguimos, pero, fue de todo el curso, pero lo que sí se eligió fue la fiesta de fin de curso, pues para hacer la presentación oficial del logo y, bueno, aunque todos los alumnos y todos lo habían ido trabajando durante el curso, pues ponerle una fecha de presentación, ¿no? Eta, bueno, ba hori hor ikusten da, ba, bai guztion parte hartzea asko handitu zan urte hortan, eta hurrengo urtean are gehiago, ez? Ikusten da jendearen parte, gurasoen aldetik batez ere parte hartzea, ba, bikoiztu, ia hirukoiztu zela lehengo urtean, ez? Ba, bai, jarduerak antolatzeko orduan, gure artean sortutako harremana edo egin dugun sarea. Bai. Pues que sí que se vio que la participación, o sea, que a raíz de este proyecto, pues que ya aquel mismo año y que luego en los años sucesivos, pues que la participación por parte, sobre todo por parte de los padres y madres, que ha ido en aumento. Pues, aquel año muchas cosas se duplicó y en algunas cosas ahora ya hasta se ha triplicado. Y que se ve mucha más implicación en la gente a la hora de participar en reuniones, en dar ideas, en modificar cosas. Eta, bueno, ba hori, talde baten parte izatearen sentsazio hori handitu da. Bueno, eta joan gera, ba, kamisetak saldu eta horrekin egin ziren lona batzuk ere, ba, jarduera desberdinetarako. Eta, bueno, hemen ikusten duzu adibidez jaialdian. Sí, eso es. Bueno, la foto de... Estas fotos son de la fiesta de fin de curso de eso, del año 2011-2012, y eso, que se vio que la gente también, pues como que amplió la sensación de pertenencia, ¿no? Y de identificación con la ikastola. Eta, bueno, ba, esatea hasieran ideia txiki bat zana edo amets bat zana. Que lo que al principio era, pues, una idea pequeñita o una cosa pequeña. Ba, denborarekin hazten joan da eta itsasoa zabaltzen. Que se ha ido haciendo cada vez más grande y, pues eso, ampliándose así como el mar. Eta oraindik bidaian jarraitzen dugula, aurrera goazela. Que seguimos en el viaje, que es un camino hacia adelante. Eta uste dugu askoz urrutigo, urrutigo ere iritsiko garela..